Bueno, gaurko mintegian planteatu izan duguna da bestelako eredu bat ekonomikoa beharrezkoa dela eta bestelako eredu lanarreman eredura behar degula eta gaur egun hain zuzen ere ba, Estatu Espainoletikan datozkigun neurriak eta baita ere Iruña eta Gasteizko gobernuak egiten duten neurriekin honek ondamendira eramaten gaitulako eta Euskal Herriak behar du bere bidea, bere eredu propioa hain zuzen ere bizi irauteko. Orduan, bueno, gaur ateratzen ari den gako nagusia dira nola aurre egiten diegun enplegua suntxiketari, nola sortzen dugu gainera kalitatezko enplegua, nola banatzen dugun dagoen lana, eta nola sortzen den aberastasuna gero eta era justuago baten banatzen dugun, ez? Erronkak ez dira errazak, erronka dira nahiko potoloak, baino egon badaukagu behintzat prestutasuna, ba hemen bildu garen artean, ba alternativa eraikitzen joateko eta bueno, horri aurre eingo diogu gaurko mintegian.